Beno, amaitzen joan behar dugu, ikasketak eta ondorioak ateratzeko unea iritsi da, bakoitzak bereak izango ditu. Vamos a escuchar para terminar Eta amaitzeko, unetxo bat eskatzen dizuet, isiltasun bat, esaten dizuen bezala nork bere ondorioak aterako ditu. Nik uste dut oso interesgarri ugari entzun dugula, adibidez. Inklusio zerbitzuetako erabiltzaileek gako bat eskaini digute aurre iritzien aurka egiteko. Ez ezagutza dago gizartean, polita izango litzateke adibidez ikasgeletan entzutea pertsona hauek, proposatu diguten bezala. Eta ez dago leku bakar bat gizartea hortik ikusteko. Zaurgarritasun egoeran dauden pertsonak ez ditugu barneratu behar, ze hor daude dagoeneko, gizartean parte hartzeko mekanismoak eman behar zaizkie, akonpainamendua behar dute, hori asko entzun dugu gaur, beren beharretatik abiatuta, behar horiek konplexuak dira, eta ez dira sistemaren beharretik abiatuta egin behar. Sistema malguagoak, likidoagoak, moldagarriagoak behar ditugu. Kontua ez da arazoa batetik bestera pasatzea, gai izan behar dugu mikado horretatik zotzak ateratzen joateko, oztopoak kentzen joateko egitura osoa goiti bera etorri gabe. Beraz, goazen ikustera, zer nolako ondorioak atera dituen sailburu Ordejaunak, Alfonso Gurpegi. Bueno, pues muchas gracias, lehendakari. Eskerrik asko, lehendakari Ordejauna, diputatuak, eskerrik asko denoi. Hemen egoteagatik bukaerar arte, zugarrizko beroa izan dugu gurekin gaur egun osoan. Eta jardunaldia dena den interesgarria izan da. Ebak esaten zuen, zein ataza eramaten ditut nirekin? Nik eta nire talde osoak eramaten du, talde politiko bat dut atzean, talde tekniko handi bat ere bai. Eta horrek balioa du. Talde teknikoa gurekin dugu, ondoan dut, lanbiden bertan, gobernuan bertan, eta baita gurekin lan egiten duzuen erakunde guztietan ere. Urte osoan lan egiten duzuen horiek. Hainbat programetan. Gizarte konplexu batean inklusioaren erronkak, hori izan da gaurko gaia. Eta Josebarekin batera pentsatzen hasi ginen, bera izan da bultzatzaileetako bat, inspiratzaile handietako bat, gaur Fernando, Sara, Álvaro, Paco. Eta pentsatzen hasi ginen zertaz hitz egin behar genuen gaur. Edukiak. Eta uste dut asmatu genuela. Gutxienez izenburuan asmatu genuen. Eta konplexutasuna identifikatzerako orduan. Nik ezakit gaur lortu ote dugun, benetan ikusi dugun nola erantzun erronkei, baina gutxienez identifikatu ditugu erronka batzuk, gizarte konplexu honetan. Apuntatu ditut gauza batzuk orain, eta gero, bitxia da, amaitu dugu Mikelekin. Mikelek esaten zigun jendeak erantzun azkarrak eskatzen dizkigula, eta erantzun simpleak, eta arazoak ostera konplexuak dira. Eta hau zaila da artikulatzen. Eta hortxe dago denon ardura. Eta niri dagokindanez, erantzunkizun publikoa, niri dagokidana. Hau da, 5. edizioa, inklusioaren alorrean, eta edizio bakoitzean saiatu gara, politika publikoetan, gobernutik bultzatzen dugun politika publikoetan, txertatzen ikasi dugun dena, ikasi jaso ditugun gogoetak, jardunaldi hauetatik ateratzen ditugunak. Jardunaldi hauek dira gogoetarako topagunea, esperientzia partekatzekoa, elkar ezagutzekoa, eta hortik aurrera, horri esker, politika horietan hori dena txertatu nahi dugu, lehen esaten genuen. Diru-sarreren bermearen legea idazten ari ginela, hor, ikusten genuen zer nolako gauza falta diren, inklusio planaren elaborazioan ere bai, eta ikusten ditugu zer nolako elementuak dauden, ibilbide mixtoen lanean ere bai, gogora dezagun, hau datorrela aurreko ediziotik, hortaz hitz egiten genuen lurraldetasuna, territorializazioari buruz, personalizazioari buruz, jardunaldiak ez ditugu egiten guk hemen denon aurrean hitz egiteko, hori ere egin behar da. Politikak saldo egin behar ditu bere lorpenak.
iruditzen zait hori ere ardura bat dela, baina ez gaude horretarako bakarrik, baizik eta ikasteko gaude, eta ikasketa horiek politiketan txertatzeko. Eta nik uste dut gaur hasi garela, eta bukatu dugula, bi gogoeta nagusirekin, maila goreneko gogoetekin, iruditzen zait gainera eskema batzuk hautsi dizkigutela. Lehen aipatu digute, ikuspegi hausle bat ikusten dugu, gauza batzuek entzun ditugu, eta nola baiteko deia da, gauza batzuk kuestionamendutik edo egin behar ditugu aurrerantzean. Egiten dugun hori dena behar bada berraztertu. Hori garrantzitsua politiketan, gai izan behar dugu, barneratzeko horrelako kuestionamenduak. Baina horrek ez gaitu geldiarazi behar. Ekintza plangintza horretan, ekintza politikoa planifikatzerako orduan. Beraz, hausnarketa horretatik, gauza asko zalantzan jartzetik ere, gai izan behar dugu gero, ekintzara pasatzeko. Inoiz baino gehiago, gaur egun. Adibidez, joan den, azken mahaian entzun dugu, ez dira garai errezak. Eta horixe pentsatzen dut, bi bloke izan ditugu esperientziak entzuteko, batetik entzun ditugu ibilbide mixtoak, zer nola konplexutasuna duen horrek, zer nolako begiradak txertatzen diren hor, asko gustatu zaizkit bi gauza, bi bloke horietan. Lehen bizi, profesionalen begirada, hor lanean dihar duzuena, eta hor aitorpena egiten da lan egiteko modu berri baten aurrean profesionalen aldetik, eta horrek dituen onurak aitortzen dira, aurpegia jarri dizuegu hor lanean dihar duzuen hori, eta bigarrenik, pertsona erabiltzaileei jarri diegu aurpegia gaur hemen. Gure artean dauden pertsonak. Eta nik hor kontu zibili beharra dut. Kontu zibili behar dut. Gure artean dauden pertsonak dira, ezin dugu erori kontraesanetan. Lehen aipatzen zen igun bezala, ez da? Tira, zaila da, konplexua da, tituluak esaten du, gizarte konplexu batean inklusioa, ez da? Bi begirada oso garbi, ezagutu ditugu, maila goreneko begiradak entzun ditugu, ekintza politikoaren esparrua ezartzen duten begiradak dira, eta gero ekintzara jeisteko gako lagungarriak ere bai. Hori da gaurko jardunaldian jaso duguna, gure aldetik ikasketa ugari daramatzagu gurekin etxera, konpromisoa ere bai, lehendakari orde gisa, eta konpromisoa dugu personen begirada helarazteko, batzuetan ez zaituztegu ikusten, baina diru sarreren bermerako sistemara zuen begirada helarazteko konpromisoa dugu, ikusiko dugu hori nola egin, eta geurekin eramango ditugu lan zehatz batzuk ere bai, politiketan txertatu beharko ditugun kontuak izango dira. Ezberdintasunak, ez dakit aniztasunak diren, talentuak, begirada guztiak esango nuke, baina bai, begirada poliedrikoa daramat nirekin, errealitatearen begirada hori, eta iruditzen zait hori geure egiten dugula gure egunerokotasunean, gure eguneroko lanean, baina are gehiago hor indarre egin behar dugula eta hor are gehiago sakondu behar dugula. Eta besterik gabe baskarrak eman nahi dizkizuet denoi, hizlariei, parte hartu duzuen pertsonei, koordinazioan jardun duzuen pertsonei, mahaia koordinatu dituzuen hoi, soinu teknikariei, eta bazkaltzen eman digutenei, kafea eman digutenei, Peñaskal enpresako kidei, idazkaritza teknikoari ere bai, ebari, beti bezala lan bikaina egin duzu, eta denoi. Iruditzen zait, une erabakigarrian gaudela, esaten zen. Gizarteak erantzun bakunak eskatzen dizkigu. Eta gure lana da, esatea ez dela posible erantzun simpleak ematea. Eta erantzun konplexuak prestatu behar ditugula, eta zaila da hori azaltzea. Baina horretan, elkarrekin lan egin behar dugu buru belarri. Eta guk orain ardura politikoa ditugun pertsonak, esku hartze sozialean parte hartzen duzuen pertsonak, komunikazioaren alorrean lan egiten duzuenak, ezagutzaren alorrean dihar duzuenak, akademian dezaudetenok, denon lana da.
asko dugu jokoan. Jokoan dago benetan gure eredua, gure gizarte eredua mantentzea eta hobetzea. Bizkarra inori emango ez dion gizarte bat edukitzea. Nik hurrengo urtean hemen espero zaituztet, 6. edizioan, zalantzari gabe antolatuko dugu, ez dakit non tokatzen zaigun, badakizue lurraldeak, inor lurralderik azarretu ez dadin, uste dut Bilbo tokatzen zaigula, lurralde batetik bestera joaten gara, Araba, esaten didate, Arabak tokatzen zaigula, beraz, Araban egongo gara, eta izango da urriaren 29an, bestalde, kongresu bat antolatuko dugu, enpleguaren kongresu bat, hori ere hitzordu klasiko bat bihurtu zaigu, eta hor hitz egingo dugu aniztasunari buruz, eta hori da, gure izenburua, hori izango da, aniztasunak, horri buruz hitz egingo dugu. Zer nolako ekarpena egiten digute aniztasunek enplegurako, lanmerkaturako, eta zein neurritan lan egin dezakegu aniztasunetik. Jakinik, lan hori berriro ere konplexua dela, baina ni benetan uste dut merezi duela. Eskerrik asko eta hurren arte.